Pixka bat arago. Arago, eta ze hartu behar du? Hartu behar du, Laura hona etortzen denean da egiten duenean hau. Hartu behar du. Hau da, gizonen mundua da hau. Antzokieko langileak gizonak dira gehienak. Eta topatu izan ditut, igual orain ezain beste generazio berriekin, baina bai generazio beste zeragoko generazioekin bai topatu ditudala bai komentarioak, bai egoerak oso matxistak, eta bai. Eta hau beti esaten dut eta askotan gertatzen zait oraindik zuk demostratu behar duzu gai zarela zurena egiteko. Airea mugitzean. Orain gauzak asko aldatu dira, baina hiriko martxa ni herri batekoa naiz, ni hurrengoa naiz, jaiotzez. Eutrainen 700 biztanle ez dakit iristen garen. Eta ni herrikumea naiz, esan nahi dut kalean ibili naizela beti, baina gero hiriak erakartzen dizune, kulturalki batez ere, ematen dizun guzti hori, Eta Bilbo, hor lanak eraman ninduen Bilbora, izan erabaki pertsonal, baina laneko kontu batengatik. Argiak baditu tresna bada, eta hori erabiltzen du dramaturgiak, tresna hori erabiltzen du ere bai komunikatzeko, ezta? Eta hori izaten da aipua. Hor hitz egiten duzu zuzendariarekin edo portistikoarekin, eta hor erabakitzen da agian argiak ze lan egin behar duen, ez? Hemen etortzen dena, ehuneko handi batean eginda dago eta bakarrik esplotazioa da, emanaldia egin eta publikoa sartu. Orduan hemengo lana da gehiago muntaketa, desmuntaketa eta zerbitzua publikoa sartzen denean. Sorkuntza prozesu batean publikorik ez dago, muntaketa bat egiten duzu eta gero horren gainean joaten zara aldaketak egiten, baina normalean muntaketa bakarra izaten da. Eta egiten duzu gehiago lana obraren barruan. Ahora estamos tomando medidas de cómo está todo por si se modifica para no perder lo que tenemos y igual en 10 minutos llegarán los de la casa a bajar las varas y a quitar las patas. Vale. Y nosotros aprovecharemos para ir montando el frontón, que es este plano más o menos. Nik Bartzelonan beti lan egin dut ere bai horrela, antzerki konpainiekin eta antzokietan. Orduan, hona etorri nintzenean, mantendu nituen Bartzelonako zenbait lan, eta egiten nuen joan datorri Bartzelonara. Eta poliki-poliki hasi zitzaidan hemen ere bai konpainietan lana ateratzen. Gero, fijo sartu nintzenean, utzi nahi bat, edo askatu nahi, baina ezin horri biltzen naiz. Eta orain ere horrela nago, amatasun eszedentzia hartuta, eta hala ere ezin utzi beste lana, bai. Hemen jarri dut dimerraren zenbakia. Eta hemen patak zelan doiaz? Hemen dira trus bat, da te bat, te horietan daude horren fokoa jartzeko, eta te horietatik ateratzen dira bi beso eta garra batzuk. Eta garra horietan tuboa jartzen da, eta tubo horretan teloia. Claro, Luson adibidez denok egiten dugu lan, aktoreak ere lan egiten du.
beste konpainiaz batzuetan hori zindazta imaginatu ere. Aktorea etortzen da bere entxeguetara eta funtzioa egitera. Hau bai da oso lan egiteko modu berezia. Bai, eta ni egia esan behar badut ni oso eroso sentitzen naiz. Ze bada modu bat zure lana ere bai denek zure lana ulertzeko edo ez dakit, bat egiteko aldi berean, bai, aldi berean hori da. Okay? Ez baina agian ez da piztu, Ez dut ikusi pizten. Hau, honi ez diot emekisa jarri. Argiztatzailearen figura oso diseinatzailearena dena, eta gero daude teknikariak egiten dutena diseinatzaileak eskatzen duena. Akademikoki horrela egiten dute, baina gero sortzen da, tailerretan eta sortzen da araz hori, ez? Nola behar dan ere bai jakintza bi aldetatik, behar du teknikariak jakin zer suposatzen duen argiztapen lan batek, eta behar du ere bai argiztatzaileak jakin zer suposatzen duen hori teknikoki aurrera eramatea, ez? Itzultzea nahi zenuen eta lortu egin duzu. Txaketa hori soberan daukazu. Bogotan ez du hemengo moduko hotzik egiten. Iziltzeko. Ni beti izorratzen, ama. Amonek zekulez zidan honelakorik egin. Kasualitatez, egon gara egonaldi honetan honi buruz hitz egiten Laurarekin. Laura bera kolonbiarra da eta orain ezagutut proiektu honetan eta komentatzen zuen hori nola sortzaileak danok garen, ez? Azkenean baita Josone eta Irantzu kasu honetan, ez, arte draman ekoizpenetik eta salmentatik ere bai nola ari diren egunero sortzen forma berriak, modu berriak aurrera egiteko eta eure gabe ezin da, ez? Eta orduan hor sortzaileak nor dira, ez? Fitusina. Kaixo, Maitea. Kaixo. Zer moduz? Oso ondo, kristu zizta egin dugu, eta nik uste dut honek titia behar duela. Ari ginen justo intensitatea hitz egiten, eta momentu batzuetan pentsatzen dut, hau, gaixu hau, sartuta egun osoa, eta ni batzuetan enago, hemen dago titia, baina enago argiekin horrela, gizu? Ba, orduan, a ber. Eta ginen Ez gero Alkazarrek esaten dit, ondo dago, aurra ondo dago, eta ja lasai geratzen naiz, baina batzuetan badaukat zalantza hori, ez? Intentsitate horretan ere... Claro, ni murgiltzen naiz hor, eta batean esaten dut, ostras, ala daukadala. Non dago, titia eman behar diot. Eta gero taldeak berak ere bai ulertzea, ez, titian dago edo horrekin dago, ez dago horre... Honek ez gaitu oztopatuko. Nik orain Alkazarze joango zanuen, tititzera. Joango zanuen ekin pixkatien. Jupi! Eskilara jarri dizut atzekaldean, namun. Oharatu zuen eragina ez da etzuen nahi inor jaustea beregatik. Eta gero gure lanbidean izatea, emakume izatea, ama izatea, igual beste lanbideetan, emakume izatea da, ama izatea, orduan zure lanpostu hori nola, hori gure lanbidean igual ez da hainbeste, egiten dugulako lana proiektuka hori da.